Barkatu Josearitzen banaiz, ikakidan erritmora, hitzak beraiek nahi duten martxan, etortzen dira ahora. Lagun artean bilduta maian, ari daiteke gustora, baina jakina kontradijoa dagoeneko denbora. Ta orain hemen egindakoaz damutuko naiz gerora. Orain lorik ez da lorik gabe, bihar ezin joan inora. Egas eskertuta joan beharko du, bakoitzak bere txokora. Da eguzkiak nahi badu mila, beste egun bat izango da. Afaritara etorri eta ene hau da ibilera. Zenbat aurrera, zenbat tarteko, gainera zenbat atzera. Ustez bukatu degun garaian, Jose honek gitarra atera, eta gainera gu gonbidatu bere festaren atera. Hasi gerala dagoeneko denbora luze betetan, eskertzen dugu eskainitako gonbite eta aukera. Baino hiru artista izango dira, hemendik aurrera sobera. Zu jarraizazu showarekin da, gu bagoaz orain etxera. Berriro ere mikrofonoa eskutan nahi nuke heldu, nola logurak nere mingaina oraindik ez du moteldu. Begiak ia isteak dauzkat, baina hitzik ez dut galdu. Ta holakotan oliarrak ere ez dira sentitzen salbu. Igande hontan zita bat dugu, ezin gintezke humildu. Isilarazi nahi gintuzten ta ez geralako isildu. Hemendik azken deiar bat doa, herri hau urnara bildu. Iraganari uko egin gabe, etorkizuna hurbildu. Beti abestu izan dugu, herri osoa elkarrekin, bide horretan egin izan da, ez dakit zenbat alegin. Topo egin debuera guztitan, mila klase trabarekin, ta egin digute gainera naita
alde guztietatik min. Oraingo hontan denok egina dugu bide berean zin. Bide honek behar du betiko buelta gabe atzera ezin. Arazo denak gainditu eta herri berri batiekin. Gaur ondolo egin guztiok eta igandek denoi onegi. Horri zortzaio jarraipena eta Bixente berso bat tori, hitza ez zaio horrelakotan ukatu behar inori. Berso afarian kontatu dugu ez dakit zenbat histori, ontaz aurrera badakizue zorrak zor lepoa lori. Ia orduak aurrera doaz lehen esan dugu hori. Bihar goizean ez da izango gauean aina memori. Zuek jarraitu festan gustora, ez gera geratuko bi. Plazer bat, Jose, txalo bero bat, eta mil esker denoi. Guitarra,